azidoekin bukatzeko, tioazidoak ikusiko ditugu. Oxoazidoei berriro ere, orain arte ikasi dugun guztia argi eduki behar dugu, oxoazidoei oxo talde bat kenduta eta sufrea sartuta tioazidoak egiten ditugu. Modu tradizionalean izendatuko dugu oxoazidoaren izena eta tio aurrizkiarekin. Eta zenbaki aurrizkiak erabiliko ditugu ere bai. Sufre bakarra sartzen badugu tio, bi sartzen badugu ditio, hiru, tritio, tetratio, pentatio, horrela bai. Ikusiko ditugu adibideak. Azido tiosulfurikoa. Hartzen dugu azido sulfurikoa. Oxo bat kentzen diogu eta azufre bat edo sufre bat batzen diogu. Gelditzen zaigu horrela eta modu sistematikoan ez dugula erabiliko hidrogeno trioxotiosulfato 6 izango zen. Aurreko bideo ikusteko nola izendatzen da horrela. Garrantzitsua da argi edukitzea gatzak egiterakoan nola disoziatu egiten den tioazidoa. Geratuko zaizkigu bi hidrogeno joango direla, igual bat, bi ikusiko dugu hurrengo bideoetan nola egiten diren gatz azidoak, gatz basikoak. Eta gelditzen zaigu hemen katioi hau, tiosulfato bat egiteko. Azido tetratiofosforiko. Tetratio, lau azufre sartuko ditugu, hortaz lau oxo kenduko ditugu. Jartzen dugu azido fosforikoa, tetratio denez lau oxo kentzen dizkiogu, gelditzen zaigu horrela, eta lau sufre batzerakoan horrela gelditzen zaigu. Disoziatzerakoan, hiru hidrogeno kendu ditzakegu askoz jota eta geldituko zaigu horrela tiofosfato batek. Beste adibide bat, azido tiokarbonikoa. Hartzen dugu azido karbonikoa, azido karbonikoari kentzen diogu oxo bakar bat, tio dalako, ez dauka di, ez dauka tri, tio da bakarrik, kentzen diogu oxo hori eta batzen diogu sufrea. Eta gelditzen zaigu H2CSO2. Modu desberdinetan egin daiteke, baina guk utziko dugu hemen hidrogenoa, hemen oxigenoa, hemen jatorrizko azidoari izena ematen ziona eta hemen justo oxigenoaren aurrean jarriko dugu azufrea. Ados, ariketak egingo ditugu, klasean galdetu dituzuen duda guztiak eta praktikatu. Hauek nahiko nahazte borrazte direla dirudi aurreko azidoekin batera azterketa egiteko edo klaseko ariketak egiteko, baina gakoa beti dau praktikan, ulertzean eta praktikan. Hortaz gogoratu, tioazidoak badirela, oxoazidoak oxo talde bat kenduta azufrea sartuta. Edo bi, hiru, lau, dagokion azidoak uzten digun arte. Ados, ane!